Antxon, ez dugula jolaserako denborarik, ez? Zapatak konpontzen dituzu, gaur botak, bai, amonak erregaletutako aterkia ere bai, gero jasoko ditugu? Bale, tira, Pampos, bederatzik lardun gitxui dira, baietz, arratsaldean jasoko ditugula. Bueno, ez, orain galtzak kendu. Atzo ikusi nuen grana hori, gauean zainduko dugu, pomada. Ez diot labadorari suabizanterik bota, bueno, bigunduko zaizkizula gero galtzak. Seguru, tira, guazen. Deituzuk igogailuari. Neguan ezinen oraindik botoira ailegatzen, ez eta botoen puntan zutituta ere. Gaur ere kolatu egin beharko dugu semaforoan, ikastolara berandu joan nahi ez badugu. Bai, Pampos, zuri gustatzen zaizu, baina niri ez? Ai, eutzi igogailuaren ateari, ez dut dirua eta erosketetako boltza hartu? Tira, baietz, baina ez dugula jolaserako denporarik. Bai, erakutziko diogu aitatxori noraino ailegetzen zaren hankapuntetan jarri gabe. Bai, Pampos, igandean arrantzara joango gara, eguraldi onak hasiak dira eta zuk bakarrik jarriko dituzu txitsareak amuan. Goazen Antxon, zure eskuepela nirean lo esnatuaren usaina galdua duzu, txemak alde eginez gero, ez dakit zergaitik, garrantzia handia ematen diot usainari, baina ezin gogoratu naiz txemaren usainarekin, lehen hemen bizi zenean zuen usainarekin. Burua haren arropa sarretan sartzen badut ere. Gogorarazi gero atezainari butanoa zor diogula, klaro, ez zaizu ahaztuko, mutil handia zara eta. Ale potxolo, korri, azkenean euria egingo du eta ez dut arropa jaso. Aurroni ez zaio oraindik atarroa erabat sendatu. Agian, datorren urterako txerto bat jarri beharko zaio.